Musika zuzenean telebista saioa Baiona tipira etorri da gaurkoan. Odei raplariarekin egin dut hitzordua, bere bakarkako bidean argitaratzen duen lehen diskoa ezagutzeko. Gaur, gurean, musikaterapia. Ene herria ez da sei lau, unek bere horretan dirau. Nik nahiago dutenean iraun, gauak egun dira eta egunak gau. Kulturen bide gurutze da hau, ez lege arrotz eta ez arau. Ni enaiz, karrikan handitu, baina karrikak handitu nau. Ene herria ez da sei lau, unek bere horretan dirau. Nik nahiago dutenean iraun, gauak egun dira eta egunak gau. Kulturen bide gurutze da hau, ez lege arrotz eta ez arau. Ni enaiz, karrikan handitu, baina karrikak handitu nau. Disko berri bat kaleratu duzu, zure bakarkako bidean lehenengo disko dena, Terapia izena du. Aurretik Bizio taldean ezagutu zintugun orain dela ja urte batzuk. Musika bideo horretan 3 disko kaleratu zenituzten, baina oraingoan bakarka eta zure izenpean. Biziorekin aski bide luzetxoa edo dozena bat urte ibili ginen, 3 diska. Eta egia da bukaera aldean pixkat, bakzu azkenean norberak ere bere burua atxeman nahi du eta talde batean edo raparen kasuan erranen nuke pixkat markatuagoa dela, ez, sortzea partekatuz edo, ez, partekatuz dena, ze hori zen pixkat Bizion egiten ginuena. Eta sumatu nuen behar nuela ni pixkat nire bidea egin edo benetan nire burua atxemaiteko. Eta orduan, erabaki nuen hastea pixkanaka nire produkzioekin, lehenik hasi nintzen beatmakinga ikasten. Jorekin batera, Jo Lazkuaga ari zena Bizion jadanik, berarekin pixka bat ikasi nuen, egia erran, bera izan da nire beatmaker irakaslea. Gero masinak konfiskatu nizkion, hasi zelarik pandemia eta historia guzi hori, etxera eraman nituen. Eta horra hasi nintzen lan eta lan, eta gutxi gora berarranen nuke urte terdi 2 urteko lanaren ondotik, terapia diskoa atera. Zuk aipatu duzu aurreko musika bidean Bizirekin gehien bat letretara dedikatzen zinen, musika joren kontua izaten zen nagusiki. Honakoan ordea zuk ere baseak sortu dituzu, saiatu zara soinuetan eta bestelako soinu lanak ere egin dituzu. Esan daiteke eguneko egunean zure lan badera beti ere laguntzekin, baina oso disko propioa dela, ez? Bai, azkenean horra arte erranduzun bezala Jok egiten zituen instrumentalak, maite baginuen aintzina, ez baginuen maite utzi. Baina nik ere sentitzen nuen erranen nuke askoz personalago bilakatzen duela abestia, soinua eta unibersoa bera, ez, sortzen dena hor. Eta egia da, nire burua atxemaiteko eta erresago eta urrunago pusa izateko, bai instrumentalak, bai letrak, lan hori pixkat osoagoa izateko bidean edo hasi nintzen. Eta bereziki, txoketzuen denbora initz, garai hortan, eta nik ranuen ezin dut gehiago baldintzatua segitu. Ezin dut itxoin base bat. Egon 2 aste ez dakitzeren zai, nahiago dut libro izan, nire mugeekin noski eta nire gabezi guziak onartuta, eta hori, orduan azkenean ikasketa prozesu batekin batera beatmakeran hasi nintzen, eta gaur egun produktore edo nire buruaren produktorea naiz neurri handi batean. Beti Joren laguntzarekin, bere onespenik gabe gutxi gora bera ez da deus ateratzen, baina propioagoa da, personalagoa eta beatmakingean hasi izanak erranen nuke uniberso bat sortzeko aukera hobea eman didala. Bizio taldearekin rap giroetan etortzen zinaten, rap zabala, askotariko gauzak baizadoen rap horren barnean. Zure bakarkako bide honetan beste pauso bat ere badago, rap abia puntu, baina drill giroak nagusitzen direla aipatu izan duzu behin baino gehiagotan, ez? Bai, azkenean Bizio pixkat denetarik ukitzen ginuen, erranen nuke zela boom bapa, pixkat new school eran egina edo. Eta azkenean nik zer entzuten dut. Nik azken aldian gehiena trapa eta drilla entzuten ditut. Boom bap base batzuk eta ere egin ditut, baina boom bapa nahiago dut gaur egun freestylean aritzeko, improvisaketan eta oso gustora nabil boom bapean. Baina ekoizteko eta kantuak sortzeko nahiago dut trapa, drilla, beste kutsu horiek. Eta ez da bat ere bortxatua izan edo tiratua izan hortara joatea, biziki naturala entzuten duguna azkenean elikatzen dugu gure burua entzuten dugunarekin. Eta entzuten nuen hortatik nerea sortzen egin dut lana, ez?
Hainbeste rapero matxito eta bero ikusten ditut egunero. Ero bilakatzeraino eta nilaino baten oraino bizi naiz edo. Jokoan inki nahi bada edo errukiz eta edukiz zero. Hauen nuen espero horren ipargutita hainbeste ego. Roka astea da haien porrota antzi bezate oilarren borroka. Lerrotan pausatzen duten erronka usuna biloka baina nere kontra. Neri etzaitegokin nota, nahiago ez erori hortan. Zer eduzetoki mota, Red Bull eta eskaigoki boikota. Hater, master, ena izanen oien maizer, laster. Bazter baten geldituko dira eta zer Manager, anker, alfer, hoiekin ez dut hartuko placer Alaber, seme, alaber honek ez dizkie beteko bitlatere Zote duten zuten deia, olakorik entzun altzuten deia Eia, 2008 gainditu alditu ditugun ideiak Neurtzen ez diten entxeia, zein den bata eta zein seia Kultura eskura heldu da eta jo muga ez da leia Gero sartuko gara luze eta zabale letretan hitz egiten, diskonetan presentzia handia dute, letra luzeak dira, sakonak, hausnarketarako bide ematen dutenak, baino lehenik baseak sortzen dira, lehenek melodia sortzen dira, hoiek garatuta, letrak iristen dira baino lehenengo, baseak eta hortik abiatzen da lana, esan daiteke laboratorioko lana dela, ordenadore aurrean jarri eta kapak sortzen joan, ez? Hori da, bai, era bat, ez da kantu bakar bat letratik hasi den. Nik beti idazten dut instrumentalen gainean, beraz, aski erresa da, hasten naiz, sampleekin lan egiten dut hainitz, lan egiten dugu txorekin, sampleekin, konposatzen dugu ere bai, baina bien nahasketa bada, maite dugu biziki samplearen naturaltasuna edo autentizidade hori, ez? Azkenean guk jotzen dugunean midiekin, naiz eta banku hobeak edo txarragoak ukan soinuetan, gero bitak sortzen gainetik, gero basuak jantzi, eta gutxi gora bera nik badudalari kopla moduko bat eta gainean rapeatzen dut, beti jauz edo deitzen den hori egiten dugu, ez? Jarri basea, sasi sortzen, jarri, probatu gainetik, papi, eta hau bai, hemen bada itekoat, orduan hor pusatzen duzu edo ez. Beti musika, unibersoa, giroa, eta gero letra, mezua, ideia, floa. Beti aipatzen dugu Euskal Herriko musika estena zabala eta anitza dela, koloretsua zentzu askotan, rapa eta trapa eta drilla gaur egun mundu mailan gehien entzuten den musikan artean kokatzen dira, Euskal Herrian oraingoz, ez? Ba ez, hori da, egia da Euskal Herrian oino, ez dakit ez nuke erranen gibela edo, baina bai, ez dela musika gehiengoak entzuten duen musika, ez? Hemen beti rocka onartu zenetik edo, barroka, punka, eska, triki, alaitasun hori, bai, uste dut ez girela biziki musika iluneko herria, ez? Eta adibidez, Frantzian ikusten dut artista biziki ezagunek ze musika ilunekin iristen diren ere, ez? Zabaltzera musika, errapa, trapa, drilla, aspaldi da Frantziako lehen musika, baina egia da Euskal Herrian ez dakit zergatik ez duen hartzen edo ez da bilakatzen, ez dut erraten bilakatu behar denik lehen musika edo inondik inora, baina, pixka bat demokratizatuagoa izaitea, leku gehiagotan entzutea, uste dut aldatzen ari dela, pixkanaka eta ikuste ditut zenbat gazte hasten diren, beste estilo batzuk jorratzen gaur egun, ordenagailuak ematen dituen errestasunekin, talde asko sortzen ari dira eta niri egia erran pozgarria zait. Naiz eta hainitz ez maitatu estiloa edo musika, nik uste dut aberasgarria dela musika estilo hauek ere jorratzea, orduan, bai, kostata, baina bagoaz, uste dut gainera Euskal Herrian sobera lotzen dugula hainitzetan, hau beste elkarrizketa batean erratzen duen, festa eta musika. Beti lotua egon behar balu bezala parranda egitea musika entzunez. Eta nik uste dut hori ala izaten aldela, eta ala dela, baina ez bakarrik ala. Ni joaten daizelari musika areto batera, ni entzutera noa, musikaz gozatzera, eta orduan ohartzen naiz gure musikak edo nire musikak kasuntan ez duela hain errez topatuko lekua agian festetan, edo ez dakit. Kontestuak ere baldintzatzen du hainitz egiten den ekoizpena. Orduan, Euskal Herrian dugun estena gehiengoa baldin bada festetakoa, txosnetakoa, ze musika ingo da, hori. Hor funtzionatzen duen. Eta hor, giro hortan ikuste dut pixkat itzulikari garela, ez? Beti eremu berdinetarako sortutako musika
entzuten baginu bezala. Orduan, uste dut azken aldian aldatzen ari dela, baina kosta da bai. Aurkezten dizuet nere terapia. Alkimia. Drila da euskaraz jantzia, begira ni ez naiz jankia. Hau da azken baten, jaten ematen ez diren jakia. Hitzak zenbakiak nik, ez dakit zenbatia. Zergatiak sortu dizkite bakiak, aurkezten dizuet nere terapia. Badut askilaino eta ekaitz nere barrura begira. Ez dakit beti nabilen gara, izan berandu da hemen goizegida. Nik ere maiz gaitz bilakatu dut ene desira. Ni errateko pres naiz, entzuteko prestaldira. Lehen disko honi terapia izena jarri diozu, zure lehen bakarkako kantak hemen daude, disko luzea da, ia ordu beti irauten duen diskoa izaki, ustu zarela iruditzen zaitez. Bai, egia erran, iniz galdetu edo ez, zergatik terapia eta beti erran dut, rapa niretzat badela terapia moduko bat, idaztea bera, ustea, behar bat da ia. Nik rapa egin behar dut, ongi sentitzen naiz egiten dudalarik, on egiten dit, parez pare errateko gai ez naizen gauza initz, errateko gai naiz rapeatuz, eta orduan hori dena pixkat definitzen dut, hitz handi bada, baina terapia bat bezala, barne lanketa bat bezala, horregatik du lehen diska izaki terapia izena. Lehen aipatu dugu musikak duen garrantzia diskoak, baseak eta basen lanketa hori, baina esango nuke agian, naiz eta bigarren maila batean sortu, lehenengo musika bai da disko honetan, hitzek duten garrantzia eta lanketa izugarria iruditu zait. Zer ritmoekin jolastu duzun, nola finkatu dituzu hitzak, nola uztartu dituzun hitzak eta esaldiak, hitz jokoak, benetan entzunda nabaritzen da, baina irakurrita ere kristoldan ikusten da, ez? Egiarran, orduan hitz daude hor gibelean, buelta initz buruari, haserre aldia initz eta beste poza initz. Egia da, beti lehenik musikat, eta gero letra baina letrak rapa da, pizua du, ni hor sentitzen naiz eroso ere, beti errandut niretzat gehien maite dudana musikan dela sortzeko momentua. Egin berri entzuten duzularik atera berri denean, ez? Etxean hor maketatzen ari zirelarik, hori da nik gehien bizi dudan momentua, zuzenekoak eta ere baina erabat beste nahiago dut lehen prozesu hori, intimo hori. Orain arte hainbeste idatzita, Bizion hiru disko, edagitzen bat kantu, zerbait behar nuen aldatu. Orduan aldatu dira formak, aldatu da estiloa, aldatu dira rimak, multisilabikoa initz, ez beti erran izan da bertsolaria eta ni aspertua naiz, pixkatetik eta hortaz kokotera ino naiz, errapa egiten dudanean raperoa naiz, eta hori ere hautsi ditut errima arau horiek, bertsotan dauden errima arauei kasurik egin gabe rimatzen dut askotan, rap moduan justuki, eta horrekin oso pozik gelditu naiz, rapera, zinez rap gordina izateko egindako urratxort. Eta hain hitzerran zai biluzten zira, eta biluzten naiz, baina hautatu dut zer kendu edo zer erakutsi eta zer ez. Hori ere jakin behar da ez dela biluzte mugagabe bat izan, aski biluzte neurtuak direla. Euskara mediotan agertzen, barruen daku gure guda. Ez dugu zentroa baztertzen, baina orain ertzen garaia heldu da. Bermio, Baiona, bi herri eskutik eskura. Bidasoa muga ikusten dutenak dira gure muga. Euskara mediotan agertzen, barruen daku gure guda. Ez dugu zentroa baztertzen, baina orain ertzen garaia heldu da. Bermio, Baiona, bi herri eskutik eskura. Bidasoa muga ikusten dutenak dira gure muga. Esango nuke, zure musikak badula identitate bat, eta hemen sortzen da, ez? Baionako karrika hauetatik esaterako, Lapurditik, eta hemengo nortasunez egindako rap bat dela, letretan islatzen da, musikalki agian gero Frantziako rapa izan duzu gero erreferente, baino abia puntua kale hauetatik, ez?
Bai, karrika hauetan azkenean lehen kostaldean bizi nintzen gehiago, Lapurdiko kostan Urruñan bizi izan naiz duela gutxi arte, eta Baionara etortzearekin batera deskubritu ditut beste realitate batzuk hasteko, karrikan gehiago ibiltzen naiz herrian baino, deskubritzen duzu, ezagutzen duzu jendea, kultura aniztasuna, eta bustitzen hasten zira hortaz, eta horren parte sentitzen ere, erraten agian ez girela indesberdinak gu ere euskaldunak eta ea zergatik ez giren gehiago hurbiltzen ere muoietara. Eta pixkat erranen nuke nire egunerokoaren errealitatetik idatzitakoa dela, hemendik eta hemengoentzat, lehen urrats batean ez dut idazten jende jakin batentzat, baina egia da erreferentziak eta hemengo jendeak ulertuko dituela, eta agian hegoaldeko edo jendeak ez, baina uste dut ona dela hori eta badela garaia guk erreferentzia pila bat ezagutu behar izaten ditugu, bestaldekoak hitz egiteko, jendearekin egoteko, eta uste dut hemengo referentziak inok ez dituela ezagutzen. Hor egia da, kontzientea izan dela pixkat, hor arramazka egitea eta hori pixka bat urrunago eramatea, periferiak kantuan bezalako aldarri, gordin batzuk sartzea hainbeste urtez kokoteraino ukan gaituzten hainbat gaietaz, eta ez dut uste, zoritxarrez, hemengo musikak ez du behar duen auspoa, edo iruditzen zait hemen nik entzute dut, hemengo talde hainitz entzuten ditut, eta harrigarriak iruditzen zaizkit. Harrigarriak musikalki, proposamen aldetik, uniberso aldetik, eta gero ikusten dut hemen gelditzen direla. Uste dut horiek ere beste auspo bat eta zabalkunde bat merezi dutela, eta guzi horren kritika eta haserretxotik ere badira testu batzuk. Diskoan aipatu duzu bada periferi izeneko kantu bat, Euskal Herria orokorrean periferia bat izan daiteke, baina periferia horren periferia badago, Lapurdi izan daiteke horietako bat, ez? Bai, hori da, Lapurdi da horietako bat, naiz eta berez geografikoki ez periferia izan, eta hoino periferiago dira Nafarroa eta Xiberu, ez? Erraiten zaigularik, zuek iparraldekoak, goita, Baionan bizitzea eta Pagolan bi mundu dira, bai? Ez dakit, Hortzaizen eta Maulen bezala, desberdina da, geografiaz gain badira usaiak, badira jendearen bizitzeko manerak, eta biziki anitza da, eta hemen periferia desberdinak badira, eta uste dut, Euskal Herria kritikatzen dioguna Parisi eta hain zentralizatutako herrialdeak izatea, uste dut Euskal Herriak ere hainiz jokatu duela nukleoari begira, erdigunetik eta erdigunera, eta beti inguruari tokatu zaio erdiguna begiratu, ulertu eta bertan txertatzea, ez? Aipatzen dituzun guzti horiek, hiru zutaben gainean markatzen dituzu, ez? Familia, rapa eta euskera. Bai, nik erratut nire eremu libreak dira familia, rapa eta euskara, eta azkenean hainbeste aipatzen da, adibidez, hizkuntza politika, euskararen egoera, ni saiatzen naiz aldudan naturalen eta librekien bizitzen, beraz, euskararen eremua da niretzat eremu libre bat. Beste bat da familia, eta familia ez da bakarrik odolezkoa, ez? Erraten dut beste abesti batean, familia bat dut, baina denek ez dugu odol bera, ez? Familia anitza da, izan daitezke lagunak, auzokideak, guzti hori da familia, eta ni eremu horietan sentitzen naiz libre, eta azkena da rapa. Rapak ematen didalako askatasun bat niri, persona bezala, lehen erraten duen bezala, egunerokoan hartzen ez ditudan zilegitasun batzuk, erraitea lortzen ez dudan gauza batzuk lortzen ditudalako rapean. Hori da pixkat nire askatasuna beraz. Hiru zutabe horiek nire eguneroko bizian, nire eremu libreak dira eta gainera aldarrikatzen ditut. Jaso, eman, jaso, oien erran, paso, gerran, egan, zenbat lazo, baina hileran denak mantxo, saiestua, babestua, denetari pasadatxo, tambrestua, daiestua, baina eskua ukatzen atzo. Dena hasi zen 12 urteko arbaten inozentziatik, ene bakea ateratzen nuen hitzaren violentziatik, eman nahi nion bitatik, egiten nuen igatik, jaso dudanaren laudena ematen badut pozik noan iatik. Oien igatik,
Ies egin nuen alferrik dira toktenak Orenak igaro ditut berdin zaitzen diren oientzat onenak Omenak egin buruari, ordenak kanpo munduari Nora noan ez dut ainargi baina ez dit ies egingo trenak Odei bada denbora bat diskoa kalean dela, dagoeneko hasi zara zuzenean diskoa aurkezten, eta datozen hilabetetan ere, zuzeneko emanaldiak imaginatzen dut izango dira jomuga nagusia, ez? Bai, hori da, orain pixkat zuzenean defendatzea tokatzen da, eta hor gabiltza, bai, ekipa muntatua dugu, eta baitugu data batzuk, eta pixkat ezker eskuin ateratzen denarekin gustora oraingoz bai. Diskoa aipatu dugu bakarka sortu duzula, zure laborategian, hitzak ere zu bakar egin duzu, boligrafo eskuan, zuzeneko emanaldietan ordea, banda formatuan antolatuko zara. Bai, hori da, zuzenean defendatzeko ekipa bat edo muntatu nuen, bertan daude bi baker, Jo eta Jo Bera, eta Unai Arkauz, eta gero DJ lanetan itzaletan sua. Eta gero hortaz aparte ere, ekipa teknika, soinu teknikaria, emasem dudana aspaldi nerekin dabilena, argitan ere beste teknikari batzuekin, eta badugu show landu bat, aski landua argiekin, soinuarekin, aski exigentea ere baliabide aldetik, ez daudenak beti, ez, horri bili behar izaten dugu borrokan, hau bada, hau ez, baina egokitzen dugu gure showa dagonera, baina hala ere aski ekipa handia muntatua zuzenekotara joateko. Lehen elkarrizketaren hastapenetan aipatu dugu doinu batzuk, musika batzuk berandu iristen direla hemen Euskal Herrira, oraindik ere 2022 honetan bada jendea ez badu ikusten bateria bat, baxu bat eta gitarra bat agertokian, iruditzen zaiola ez dela zuzeneko musika, ez? Bai, bai izanen da ala pentsatzen duenik, baina ni ez naiz iritzi hortakoa, ez? Nik azkenean dena zuzenean egiten dut, instrumentalak egin daude hori bai, baina DJ-ak ere baditu bere lantxoak, bere mozketak, bere filtroak, bere gauzak egiteko, hori da pixkat zuzenean, hala ere egia da musika prest dela, neurri handienean. Baina gero hitzak, bakak, ez dago tramparik, ez dago playbackik, ze gero ez da rapero gehiago ikusten ditut, diskoa botatzen dute eta diskoaren gainetik rapeatzen dute, eta ni eskola berri hori adibidez ez dut bate maite. Nik uste dut raperoak egiten duena behintzat zuzenean egin behar duela, ez duela bere diskoaren animatzaile bat bilakatu behar. Terapia diskoa amaitzen da esaldi batekin, buklean errepikatzen da, segiko dut kantari, esaten du, eta esango nuke hori dela zure printzipio deklarazio bat, ez? Bai, hori da. Proiektu hau ez zela sortu, edo Odei ez dela sortu hemen gelditzeko. Segiko dut kantari, bai nahi dudalako eta behar dudalako. Zure diskoa entzuten gozatu dugu, zurekin elkarrizketan gozatu dugu, eta bidea luzea izan dadila. Mila esker, zuei. Segiko dut kantari Segiko dut kantari Segiko dut